Eguerdion, kamioko hiritartze prozesuan, 16 egunean hiritartze prozesuan, zuzendaritza fakultatiboan lizitazioari ekingo diogu, lehenengo sobre iriki dugu 12an, eta 3 enpresa aurkeztu dira bertara. Endara Ingenieros Asociados SL, Arretxe Zerbitzuak SL, eta Mega Ingeniería, Arquitectura y Seguridad SLP. Lehenengo sobre irikieran emaitzak zintzilikatuko ditugu orain, eta 3 enpresa horietatik bat baztertu behar izan dugu, ez duelako behar bezala aurkeztu dokumentazioa, Mega Ingeniería, Arquitectura y Seguridad SLP, eta beste biak Arretxe Zerbitzuak eta Endara apto bezala kalifikatu dira, beraz aurrera doaz. Orain, formula bitartezko gutona zala irekiko dugu, eta dakizuen bezala, plegutan azaldutako moduan, baldintza, bigarren sobre honek bi baldintza kalifikatuko ditu. Alde batetik prezioa, eta bestetik ekipoaren esperientzia. Aurkezten den ekipoaren esperientzia. Identifikatu geha bai Cristina Rodríguez, alkatesa eta Mikel von Bitzmann idazkaria. Eta hemen ditugu aurkeztutako bi enpresak, bai Arretxe Zerbitzuak eta Endara. Arretxe Zerbitzuak aurkeztutako oferta. Esperientzia ematen du ez duela aurkeztu ez. Hemen aurkeztu behar duzu bi puntuak. Prezioa eta esperientzia. Eta Endarak aurkeztu ditunak. Hemen. Endarak ematen du baietz, Endarak aurkeztu du anexo 1, bere oferta ekonomikoa. Ez dakiz zer den. Behatuko dugu ondo, baina... Eta esperientzia del equipo tekniko. Eta hemen bai, aurkezten duen langile bakoitzan esperientzia. Esan dugun bezala, bi enpresa hauek iritsi dira azkeneko fase hontara, eta beraz orain gure teknikari pasako dizkiegu aurkeztutako dokumentazioak baloratu ditzaten, eta kalifikazioaren arabera gaur bertan igoko dugu adjudikazio proposamena. Eskerrik asko bertaratzeagatik eta aurkeztutako enpresei eskerrak ematea. Beste bat arte.